Azken urteetan aste nagusian egon diren gazte ekimen guztien antolakuntzan parte hartu dugun kuadriak aurten erabaki dugu eguna antolatzea piratetan parte hartu duten gazte kuadria guztiak elkartzeko. Eta zein da helburua, ba, aste nagusian parte hartzen dugun kuadria guztiak ba, elkar ezagutaraztea. Bueno, eta ze antolatuko dugu, bueno, ze antolatu dugu ongun hortarako, bueno, azteko, eguerdiko amabitan elkartuko gera denok dokan, eta bertan aste nagusian egingo diren jolasak prestatzen hasiko gara denon artean. Gero, ba, ordubiak aldera kuadrien eguneko antzeko zerbait egingo dugu, hau da, kuadria desberdinek bereien etxetikan bazkari eramango dute eta denok elkarrekin bazkalduko dugu. Eta horita gero, ba, Antiguan bertan jolas batzuk egiten hasiko gara eta Añorganuntz bidea hartuko dugu. Eta pues, bidean hainbat joku antolatu ditugu. Eta Añorgara egizten geranean, ba, faltzeko parrillada bat eta mojito gaua antolatu dugu, eta bertan, bueno, ba, karaokea, DJ Herrikoia, eta, bueno, sorpresa asko egongo direnak. Beraz, Donostiar gazte eta pirata guztioi animatzen zaituztegu, kainak 9ko egunean parte hartzen. Izan pirata!